Hemendik aurrera pixka bat, nire ibilbidea zein izan dut, komentatuko duzuet. Hemen bertan, hemen oso gertuik egin nituen, burutu nituen nire ikasketak, Santo Tomas Lizeoan, eta amaitu nituenean ikasketa horiek, batxillergoa amaitzerakoan, zuek laizter hartu barreko erabaki bat hartu barrezan du nuen, ez? Zer ikasi. Nire kasuan nahiko arginekan zientzietako karrera bat egin nahi nuela, baina ez nekan oso argi fisika, kimika, biologia, zer ikasi, ez? Azkenean beti erabaki bat hartu beharra dago, eta biologia ikasta erabaki nuen. Biologia bizitza aztertzen duen zientzia da, eta oso aspektu desberdinetatik aztertzen du bizitza, ez? Izan bai maila molekular batean, zein adibidez, bai izaki bizidunen artean ematen diren elkarrekintzak, edo izaki bizidunak bere ingurunearekin daukan elkarrekintza ere, ez? Biologia ikasteko lehioara joan behar izan du nintzen, bertan bai dago Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultatea, eta lehendabiziko biologiako 3 urte horietan, esan bezala biologia oso zabala denez, irakasgai oso desberdinak eman genituen, ala nola genetika, biokimika, edo baita ere botanika eta zoologia, ez? Eta bertan konturatu nintzen, ikuspuntu molekularragoa zekaten irakasgai horiek, interes gehiago suertatzen edo suspertzen ziatela. Horregatikan, 3 urte biologia graduan edo garai hartan lizentziatura burutu ostean erabaki nuen biokimikara aldatzea. Gaur egun gradu bat da, baina garai hartan 2. zikloko lizentziatura bat zen. Biokimikak ere izaki bizidunak aztertzen ditu, baina ikuspuntu kimiko batetik. Nire ikasketak amaiketzeko, atzerrira joaten erabaki nuen, besteak beste nire ingeles maila garai hortan oso kaskarra zelako, eta konturatu nintzelako bizitza zientifiko bat egiteko ingelesa beharrezkoa zala, azkenean zientziaren hizkuntza dalako, eta horregatikan Erasmus programari esker Eskozira jo nintzen, eta nire ikasketak Aberdeeneko unibertsitatean amaitu nituen. Nire gomendioa da, aukera baldin badakazute atzerrian ikasteko, edo urteren bat atzerrian pasatzeko, egintzazute. Oso aberesgarria da ikuspuntu akademikotik, eta pertsonaletik, oso ondo pasakatuko ez dute, ziur. Lizentziatura amaitu nuenean, berriro ere erabakitzeko beste momentu garrantzitsu bat iristen da, eta da nire bizitza laboralean zer egin nahi dut. Biokimikan lizentziatuek badazkate irtenbide laboral desberdinak, divulgazio zientifikoa, adibidez museo honetan egiten dena, baina, farmazeutiketan, merkataritzan, nire kasuan ikerkuntzan aritza erabaki nuen, eta horretarako urrats garrantzitsu bat da doktoratutza egitea, aurreko izlariek ere aipatu duten bezala. Doktoratutza biofisika unitatean burutu nuen, Gorka Basainez doktoraren zuzendaritzapean, eta nire tesi lanaren helburua mitokondrioek heriotz zelular programatuan duten implikazioa aztertzea izan zen. Heriotz zelular programatua, agian ez dezut ezagutuko, baina gure zelula guztiek badituzte proteina batzuk, zeinak enkargatzen diren zelulak hiltzea. Eta hau badirudi txarra dela, baina oso garrantzitsua da. Ze adibidez, garapen embrionarioan, fetoetan, behatzak ehun batengatikan konektatuta egoten dira, eta ehun horrek sortzen dituzten zelulak modu koordinatu batean hil egiten dira. Prozesu kontrolatu batenpean. Zelulak gehiegi hiltzen direnean arazoak sortzen dira, endekapenezko gaixotasunak sortzen dira, Alzheimer eta Parkinsona dira agian ezagunenetarikoak, eta zelulak hiltzen ez direnean oso ezaguna den kantzerra sortzen da. Tesian zehar, prozesu hauek kontrolatzen dituzten proteina batzuen mekanismo molekularra aztertu nuen. Nire ibilbide zientifikoa jarraitzeko helburuarekin atzerrira joatea erabaki nuen, postdoktoratu bat egitera, eta orduan Ginebrako Unibertsitatera joan nintzen, Jean-Claude Martino irakaslearen taldera. Mitokondrioekin lan egiten jarraitza erabaki nuen, baina beste aspektu bat aztertu nuen garai hartan, 3 urtez egon nintzen unibertsitate horretan, dinamika mitokondriala deitzen den prozesua aztertzen. Ziur aski zuen liburuetan ikusi dituzuen mitokondrioek itxura hori dakate, babarrun itxura dakan organulu isolatu bat da, baina benetan mitokondrioak ez dira horrelakoak. Liburuetan agertzen diren irudi hauek oinarrituta daude mikroskopioan lortu ziren lehendabiziko irudi horietan. Baina benetan ikusten baldin baduzue zer gertatzen den bizirik dagoen zelula batean, mitokondrioek horrelako sareak eratzen dituzte, espageti antzekoak emate dituztenak, eta sare horiek dira oso sare dinamikoak eta mitokondrioak etengabe fusionatu eta fisionatzen dira.
Garai hartan nire helburua izan zen aztertzea, nola prozesu hauek erlazionatuak egon daitezken heriotz zelular programatu horrekin. 2011an etxera iriste erabaki nuen, itzultzea barkatu, eta, hainbat kontratu eduki ostean, bai ikerlari zein irakasle modura, gaur egun Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea naiz, biokimika eta biologia molekularreko sailean, eta uztartu egiten dut alde batetikan irakaskuntza, eta beste aldetikan ikerkuntza, mitokondrioen dinamika eta heriotz zelularrean.